ba bueno. 21 falta egin ditu Lemoak, 20 Burgosek. Seginek, atera du. Addison indartsu oraindik, begira, baloiarekin oinatzek ezin izan dioken du. Troteiro erdian keinua beste aldera egin du, falta. Eta txartela Iker Seginek ikusiko du. Addison oraindik ere egin duen korrika guztiarekin eta nola eraman duen baloi hori, baloia eta kontrolatuz ezin oraindik aurkariak kendu, eta hor ostika da melezitako txartela. Elias. Jarraitzeko aukera hor bazeukan, gizkin egin da zegoen, golpean horitu ja habitoa da hori, azkenean lurrera jute hori, ez? Ben kontuz Addisonekin, Eliasek aterako du, falta. Kontuz Addisonekin. Areako marra gainean, jarri du lerroa Lemoak. Hor da baloia gora. Lurrera atzelaria, aurrelaria, dena lurrera Orbegozo kontrarasoan orain. Zenbat lan, azkenean baloia aurrera eramatea lortu du Dani Suarezek. Alboko sakea Lemoran bueno, 89. minutua da, beste 3-4 minutu izango dira. 3 minutu luzatuko ditu epaiak. 3 minutu terdi beraz partida bukatzeko eutsi egin behar dio emaitza honi Javier González Etxebarriaren taldeak. Orbegozo, Rebollo area barruan. Erreztasun handiarekin, jaurtiketan, gelurik ez zuen, atezainak kornerrera. Eta gure mikroa ere eramandu bat ematek aurretik hor. Bate jodu. Zarata entzun dugu eta orain ez du area hor retako zer entzuten. Nik uste dut biharreko zatian Lemoa partida hon bat egiten ari dela, ez? Ritmo handia sartu dio, Rojasena eta batez ere Orbegozoren lana biharreko zati honetan oso ona da. Golatik aparte, espusioko jokalditan bera egonda, berak nahaztu ditu atzeko jokalari horiek, iruditzen zaite. Merito handiko partido bat egiten ari dela, ez? Lehenengo zatian da kostatu zaio, baina bigarrengo zati hona. Gero taldea berak eman du gora, iruditzen zaite referentzi bezala ondo dela. Gero taldeak, bueno, egon da hor zalantza batzuek ondo zegoenean izan ditu aukera onak, eta gero epaian erabaki bat beste aldeko izan da, eta partida irabazten da, normalean partida irabazita eta 3 puntu garrantzitzuak, horre beko bustoitatik ateratzeko 8 puntuken geldituko litzake, Alavezen da Osasunarekin batera momentu honetan, eta bueno, iruditzen zaite aurrera pausua dela. Garrantzitsua, oso garrantzitsua Orbegozoren gola. Eta partida horrela bukatzea, Lemoarentzat. Gogoratu 10ekin ari dela Burgos. Iker Segin baloia gora. 2 minutu partida bukatzeko arlo nagusian. Rebollo hori iritsi zaio aurreko jokaldian oso ondo eutsi dio baloiari horregalean horretarako jokalari oso aproposa da Rebollo. Kornerrera joan da. Baloi hori eutsi egin behar zaio Dani Suarez erdira. Alde batetik bestera hor jarraitzen du. Taldekiderik gabe geratu da, ezkerrean ez zegoen inor. Kendu egin diote luze Burgos. Rufino, ezkerrez jaurtiketa, kanpora. Jaurtiketa ona. Bai. Gauza gutxi irakutzi dugu partidan zehar, baina bueno. Jaurtiketa honekin, Zardara sortu du hemen, Bai, denak isilik geratu dira, Lemoaren aulkien eta baita armaietan ere. Minutu bakarra partida bukatzeko. Kostako zaio, alkalderi. Ateratzea, hor da, etxeko entrenatzailea. Javier Etxebarria. Atera du, baloia gora. Karrazedo kutxe egin du urrontzerakoan. Azken minutuan sartu gara baloia Burgosen are inguruan. Eta orain Burgosek aterako du, falta nahi zuen Lemoako jokalariak. Hor da, Orbegozoren burruka. Atezainak baloia jaso gora, azkar presaka, 30 segundu geratzen dira, baloi hori atera egin behar da Zuaitzek, moztu du buruz, Troitoirok kontrolatu du, keinu bat, beste bat, baloia zapaldu, zer egiten duen Burgoseko jokalari txikia, jaurtiketa nahi du, kanpora. Ondo egindu dena, ondo prestatu du, gero kanpora gora joan zaio, eta
partida bukatu egingo da. Ateko sake aterako du Aitor Alkaldek eta hortxe amaituko da. Bete da luzapeneko 3. minutua, zer dion David Conejo epaile kataluniarrak ateratzeko. Eta hortxe amaituko da, azze garaipena. Asko borrokatutakoa Lemoarentzat. Eska gehiago luzatu du. Falta. Ez da bukatu. Hori bukatuko da. Lemoaren aldeko falta. 3 minutu tardi ere bete dira luzapen honetan. Eta orain bai, falta ateratzen duenean bukatutzat emango du partida. Jarri du baloia jokoan Rebollok. Hortxe amaitu da. Poza Lemoako aulki horretan. Poza jokalarien artean. Eta Juanan Larrañagak esan bezala, 8 puntu. Aurrera ingo du sailkapenean, lasaitasun puntutxo bat emango dio honek, maitza honek, Javier González Etxebarriaren taldeari. Merezita irabazioela. Bigarren zati bat zer bigarren zati ona egin dute. Eta protagonista Joseba Urkiolakin ikusten ari ganena, gola ere ikusten ari gara. Alaxe da bai, arratsaldeko protagonistarekin gaude Jon Orbegozorekin. Beno, denboraldiko bigarren gola Jon, eta honek ere 3 puntu balio dituen gola. Bai ez, egile esan, gol garrantzitsu izin da gaurku, Partio birazi erra genuen, azken aldien emaitza hona ez lortu, nahiz da joku hona erakutsi garren. Eta gaur deu beste munduko joku erakutsi, baina gol baten ondorioz, 3 puntu lortu ditugu, da hori da garrantzitsuna gaur. Aurreko astean Azpiko Espainiai ozka egin ezinen, zalantzarekin ea gola ote zen edo ez Ipuruakoa, gaurkoan sareratu dezu, eta behintzat 3 puntu balio dituena, eta aurreko asteko garratz puntua gozatzeko moduan zarete. Bai, ala da ez, lehenguen 2 eta 3 irabazten gindoa zen, eta gol emateu legala, handula uzigula bat epailiek, agian definitibu iziti ezagoen gola ez, baina lehengo aztegue pasau da, gaurko gola balio izin du, eta danak guztu da gaur. Euskalmeten prognostikoei men eginez, gaurkoan zerua erabat argitu da Arlo Nagusiako partidoarekin bat, eta zuek 3 puntu orain nola diren gauzak astebeteren ostean Alabesen eta Osasuna Promesasen parean zarete. Bai, ala da ez, gaur euskilek irten du, zelaie ez da telebistatik antzeman da nola da, baina oso lehor eta oso irregular zeon, oso zaila da hemen jokatzie, baina esan bezala irabazti lortu dugu, eta arnaz pixket hartzeko balio du gaurko garaipenak. Hau da bidea ez? Bai, hau da bidea ez, gaur Aitor Alkaldek penaltia geratu du, hori da gure egin beharra ez, Darnon Artien porterie 0 mantendu, eta gero alba daba golen bat sartu. Oso ondo jarrai dezazuela Arlo Nagusia, gotorleku garrantzitsutat izaten, eta Lemoaren betiko lemarekin. Esan dezagun, etxean 3 puntuak lortu eta kanpoan alden egin. Hala da bai, hala da. Hauxe gaurkoan protagonistak utzi dizkigun hitzak eta ikusi duzue, pozarren zen, anaiak 2 gol daramatza aurtengo liga honetan, eta Jonek ere ja berdindu du. Beste 3 puntu Lemoarentzat 8rekin, gora begira dira Arlo Nagusiakoak. Pozi zegoen, Jon Orbegozo Juanan, ala ere etzaio hauztu aurreko asteko. Hori betiko izango du, gaurkoa balio du, 3 puntua gaina. Horixe izan da guztia Arlo Nagusiatik, orain bigarren mailako futbolarekin utziko zaituztegu, prest izango dira, Ander Txintxurretan Axari Altuna gure lankideak Barça B eta Rekrenen arteko partida zuei eskaintzeko, datorren astean itzuliko gara, Zubietan izango gara, Sanse eta Morebitaren arteko norgehiagokarekin. Ordura arte, aio!